proiektua sortu zen, oindala, ez dakit, 7 bat urte, ero. Eta sortu zen hemen Gasteizen. Ustot, Oskar Bañuelos eta Juan Ibarrondo elkartu zirela. Eta, bueno, bata Oskar kazetaria da, bestea idazlea eta historia zalea. Aspaldi oindala 7 bat urte, eta oindala 5-4 urte nirekin kontaktatu zuten, ba, pelikula martxan jarteko, proiektua martxan jarteko. Kolako sekuentzian behar beti komplikatuak izaten dira, eta asambleakin, eta manifakin, horienakin beti saio izaten da, baina oraingoz oso ondo dugu gauza. Eta voluntarioak, figuranteak, hemengo jende, a ber, normala ez direnak aktoreak ari dira egiten, eta sekulako implikazioa duke. Gasteizko herria nola bolkatu gindan honekin, edo nola baimenatzen dauzkazuen erudio horiek, figurante pila bat, voluntario pila bat eta bezan, atxe dugu nian 500 pertsona hemen, 500 voluntario, hor atxean dauden asko voluntaria dira, hau da, musu truk etorri direnak, eta bizkat ekintza sozial edo errebindikazio modua etorri direnak, omenez, eta gertaera hortan, bizitza utzi zutenen oroen menez. Pelikula txikiago bazen hasiera batean, eta gero errodajean batzutan pelikulak handitu egiten dira, txikitu egiten dira, eta kasuntan pelikulak asko irabazi du errodajarekin. Ez daukago lan EPE konkretu bat bukatzeko, nahi dugu errodajea bukatzen datorren astean, montatzen hasi, soinua, bideoa, eta ez daukagu datorren urteko martxoak 3-rako ez da egongo montauta pelikula osotasunean. Asmoa bada egitea ba, trailer bat, edo bideoren bat, eta egoen ona hurbiltzen den jente guztiaren txapa eskaintzen moduan, edo eskerrak emateko moduan ba, numaikin proiektatu, edo bueno, zerbait egingo dugu, orduan udaberrirako uste baiet. Cortamos!